Osoko bilkuran EH Bilduren aurkako botoarekin onartu berri diren aurrekontuak osatzeko jarrera erikitzailea izan dugu. Hori da EH Bilduren estiloa. Egin ditugu herritarrentzat eta herriarentzat mesedegarri uste genituen proposamenak. Batzuk onartu dizkigute, beste batzu berriz ez. Eta proposamen horiei esker, datorren urteko aurrekontuak hobetosiago banatuak izango dira. Eta orduan zergatik eman du EH Bilduk aurkako bozka? Inbertsioetarako aurreikusiak zituzten 1.500.000 eurotatik herena, hau da, 500.000 euro, guretzat lehentasunezkoa ez den proiektu batera bideratu dituztelako. Guk usten duguna da, nire atzean dagoen Lazkaoko sarrera honetan, ibabe eta hiribarren industrialdetan, ez dagoela 500.000 euro gastatzeko inongo arrazoirik. Guk ikusten duguna da, eta beharra beste gauza askotan ikusten dugu, adibidez 700 edo 800 euroko pentsiora iristen ez direnei laguntzeko, lehentasuna lana aurkitu ezinik dabiltzanei laguntzeko, lan prekario dutenei laguntzeko, kultur ekipamenduetan inbertitzeko, euskara sustatzeko, gaztei emantzipattzen laguntzeko, eta horrela, hainbat eta hainbat ekimen gehiago daude 500.000 euroiek gastatu ahal daitezkena. Eta hori guztia behar bezala gauza dadin, biderik egokiena 2021eko aurrekontuak osatzeko dinamika parte hartzaile bat erabiltzea proposatzen dugu. Herri osoari zabaldu parte hartzeko aukera, eta herritarrek erabaki dezatela zer duen lehentasuna eta zenbat diru zertara bideratu nahi den.